Inoiz baino gehiago, migrazioen aspektu positiboak gogoratu behar dugu, tarrazakeriaren, xenofobiaren eta diskriminazioaren kontra egiteko hainbat formula sustatu behar dugu, ez da udaletxetik, udalatik. Esfortzu horretan ari da Getxoko udala, pertsonen funtsezko eskubideekiko errespetua, trato berdintasuna, eta kultur eta tradizio desberdinenenganako errespetua sustatzen. Izan ere, zeregin horretan, udalak eta gizarte eragileak, gara gizarte errealitatearen gertuko eragileak aldatzerako funtsak ezarri behar ditugunok.